Okondo herriko idazle, euskaltzale eta sortzaile handia izan zen Jose Paulo Ullibarrik bere lagun bati idatzitako eskutitz batean adierazten ziona. Euskaldunoi beti zuzendu euskaraz. Hotz, garai hartan Okondoko herritarrak euskaldunak ziren, eta euskaldunei beti euskaraz hitz egin zitzaiela esaten zuen. Oraingoan, Okendoko herriko euskaldun guztioi zuzentzen natzaizue, eta zera adierazi eta eskatu nahi nizueke. Euskaldunok gauden lekuan gaudela, gure lehen hitza, gure lehen berba, beti euskaraz izatea. Gora Okondorrak eta gora Okondoko jaia! Eskerrik asko eta ondo baino beto pasa, baina gogoratu, pasatu barik!